Nafarroko iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroko paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroko paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaurko saioan, Aiozko urtegia ezagutuko dugu, baita Aiozko urtegiaren inguruan dauden paisaiak, Lizarratik oso hurbil gaude, eta Lizarraldean daukagun berezitasuna da alde batetik daukagu hemen bertako mendiak, Urbasa eta Handiako mendiak, Atlantiar klima, hau da klima hezea, bagadiak, oianak, eta gero hemen berriz baiaran sartzen da klima mediterraneoa eta aurkitzen ditugun landareak batez ere dira zekaleak, olibondoak eta mahastiak. Oraintxe, Aritzalan gaude, Aritzalako herrian, eta hemen dugu Alfredo Dufour, Irantzuko mankomunitatearen teknikaria, euskara teknikaria. Haupa, kaixo, bai. Ongi etorri. Bai, hemen gaude, gaur etorri gara Aiozko urtegia ezagutzera, eta baita ere inguruko paisaiak eta lurrak ezagutzera, eta ikusten ditugu hemengo lurrak, lur aberatsak, bai paisai aldetik, bai kultura aldetik, eta baita produktuen aldetik, ez? Hemen ditugu hemen mahastiak, ikusi ditugu baita ere hainbat oian, baita naski baita eztia, gatza eta guzti egiten da, ezta, hemen lurralde honetan. Bai, bueno, lurralde honetan berez elkarte bat sortu zuten hemengo paisaiak edo produktu ekologikoak eta garapen sozioekonomikoa bultzatzeko, eta hori da nabarmentzen duten gauza bat. Dela eskualde honetan, 37 herrik osatu eta 5 udalek, hainbat ibar daude hemen, garapen sozioekonomikoa ere bultzatzeko elkarte hori sortu zutela, bai. Orduan paisaia aldetik aipatu duzuna, honi deitzen diote edo deitzen zaio, ez dakit, Nafarroako Toskana, bere paisaiaren gatik edo, bere anistasunaren gatik paisaian, ikusten duzuenez horratzean Handia eta Urbasa mendilerroak daude, eta hegoaldeari gero eta hegoalderago, gero eta mediterraneoago da klima, ez? Eta ikusten dira hemen mahastiak, edo artadiak eta bar, eta hor goian pagadiak, ariztiak, oso produktuetan eta paisaian eta landaredian anistasun ikaragarri, oso eremu txikian, aberatsa, eta gero aipatu duzu ekoizpen naturalak, eta bai hemen, eztia aipatu duzu, baina baita ere oso ezaguna da bertako gatza. Orduan, gatza ez da ekoizten berez daierri, baizik eta Saitzerrian Gesalatz ibarraren barruan. Euskaldunok erraz ulertzen dugu Gesalatz, gatza diratzen dugu, Euskaldunetako abantaila, eta Iberiar peninsularen berezitasuna da barnealdeko gatzagak dituela. Europan oro har ez daude, kostaldean egongo dira, baina barnealdean ez.
Orduan, bueno, Iberiar Penintsulako berezitasun bat da, baina eske Jaizko gatzagaren beste berezitasun bat da, erromatar garaitik ekoizpena etengabe mantendu egin dela, ez? Gaur egun, oraindik ekoizten da, biomarkarekin edo bioproduktua da, eta bueno, bai jasoketa edo baita ere lanak eta artisau lanak dira, bai? Orduan bisitatzeko aparta da ere bai, produktu hori ikusteko nola ekoizten den, paisaia ederrak, gainera justo Iruña herria eta Lizarraldearen arteko mugan dagoenez, bidezidor edo ibilbidetxo bat eginez, puntu batetik ikusten zakizu Iruña herri osoa eta Lizarralde osoa aldi berean, biztaldetik ezin ederragoa, ez? Eta aipatu dugu ondare produktuen ondare hori bai, baina baita ere ondare kulturala eta paisajistikoa badaude. Adibidez, hemendik gertu, orain beste aldera, Bartzuz aldera, hor dago Irantzuko monasterioa. Hain zuzen ere eskualdeari edo elkarteari izena ematen diona, ez, Irantzuko lurrak. Eta monasterio hori 12-14 mende bitartean eraiki zen, gero utzi egin zuten, abandonatu egin zuten, eta 20. mendearen erdialdean edo hasieran berriro berreskuratu eta berriro okupatu egin dute abade batzuek. Orduan, bueno, aitzakia aparte izan alda, iraian, egiten dira bisitantzestuak, eta bisita berreskuratzen da garai bateko itxura nolabait esatearren, eta 21 voluntario aktoreen artean, bisita egiten dute Irantzuko monasteriora. Ez dago edozein lekutan, Abartzuzetik 2 kilometrora dago, arroil txiki bat jarraituz, Irantzu ibaiaren iturbura joanez, eta bada arroil itxi bat, batean monasterioan ireki egiten dana. Horran, paisajistikoekin ere oso polita da, bertatik hainbat ibilbide ateratzen dira, oinez egitekoak, eta pixka bat ondare kulturaletik nabarmentzekoena hori izan daiteke. Gero ere, ez dut aipatu, Irantzuko lurrak elkartea nola sortu zen, ez dakit hori... Bai ez, eta ikusten dugu, ez dela bakarrik paisaia, ez dela bakarrik kultura baizik, eta gainera, hainbat ekitaldi egiten dituzu hemen, zonalde honetan. Bai, turismorekin lotura daukaten ekitaldiak, baina gero baita ere kultura ekitaldiak, ez da? Bai, Irantzuko lurren helburuen artean, elkarteen helburuen artean, bada garapen sozioekonomikoa horretarako uztartzen ditu administrazio edo udalen lana, eta baita ere entitate pribatuena, enpresa txikiena, zerbitzu enpresak batez ere, ez? Eta nabarmendu nahi dituena da, hemengo balore ekologikoak, paisajistikoak, eta horrek balio etiko batzuk dakartza berarekin. Orduan, horien artean dago ere, balorean jartzea dugunaren zaintza, ez? Jasangarritasuna garatzea. Eta horrekin batera, ezin aproposagoa dira kultur ekitaldi batzuk antolatzea, nabarmentzeko edo aitzakia ezin hobea izateko bisitatzeko gure lurrak. Orduan, adibidez, maiatzetik hasita, hainbat ekitaldi daude, igual, orain tita batean aipatu ditzakedanak. Bata da maiatzean, eko-ibilbideak egiten dituzte, mitologikoak, Euskal izaki mitologikoekin, Euskal izaki mitologikoekin, eta hori da, tokiko arroiletara bisita, badude pare bat arroil oso polita, Irantzu ibaiena da bat, eta orduan bertan izaki mitologikoekin bere ezagutza landaredia edo era guztietarako. Zeitzu dira pertsonaia nagusienak hemengo mitologia? Ez, ohikoak, Akerbeltz eta Basajaun eta olakoak ere. Zehazki orain zerrenda ez dakat buruan. Lamiak. Galtzagorriren bat ere, olakoak, ez? Azken finean dira tresna bat, pixka bat kontatzeko hemengo kulturatik zerbait, eta baita ere hemengo naturaren baliabideak edo argitara ekartzeko. Bestetik aipatu dugu xaitz edo gatzagak, eta orduan badaude udan zehar jardunaldi gastronomiko batzuk, orduan ez dira bakarrik gatza, hainbat gauza ekoizpen naturaleta erakusten dira, egun osoko egitarau polit batean. Edozein egunetan bisita daiteke, baina egun hori ezin aproposagoa da, hobe ezagutzeko. Gero baita ere ibilbide antzeztu horiek edo monasterioan, iraian aipatu dugunak, eta orain arte aipatu ez dudana, baina orain egingo dudana karlismoak hemen ere sekulako pisua izan du. Ikaragarria, oraindik ere batzuei karlista egiten zaizkien hemen, ez? Bai, Lizarraldean azkenian Lizarratik oso gertu gaude, eta azkenian Lizarra izan zen, bere egunean izan zen gainera karlismoaren hiriburua. Euskal Herriko bigarren karlistaldian hiriburua izan zen, hain zuzen ere, eta, hainbat guda, bataia eta historio gertatu ziren, eta haietako bi antzezpenak egiten dira, jai giro batean, baina nahiko fidelak eta nahiko oso landuak dira antzezpen horiek, eta
1000 lagunetik gora biltzen dira ikusteko, eta ez? Eta voluntarioak dira 200 lagunetik gora antzesteko bataiak, eta haietako bada Lakarreko bataia, hemendik gertu dagoen herria, eta beste ere Abartzuzakoa. Abartzuzakoan, Kontxa general famatua hil zela, eta oraindik ere bere arrastoa utzi du, gaur egungo Nafarroan, baina bueno. Azkenean nortzuk irabazten dute? Bataietan edo gerran, ez da gauza bera, bataia irabazte edo puta irabaztea. Ez, azkenean bataia bai, noski hemen, karlismoak izan zituen olako garaipen, bere garrantziarekin, baina azkenean, galdu zuten. Ja historian sartzen gara eta interpretazioak, ez? Baina behintzat, bukatzen badugu historia 19. mendean, karlismoak galdu zuen, nahiz eta aipatituen bi bataiak irabazi egin zituen. Eta, biak ere udan ospatzen dira, data zehatzak edo, orain ez ditut buruan, baina, aurten tokatuko da, bata da ekainean eta bestea abuztuan. Ekainean 23an uste dut Lakarrekoa. Beraz, animatu horretara. Eta gero, Aiozko urtegian inguruan baita ere, ez? Hainbat ekitaldi egiten dira, kirola aldetik adibidez, bai bela, hor dauden belontziak eta gero baita ere naski egiten da olako altxor bilaketa. Bi kontu dira, batetik, Aiozko urtegia esan bezala ez dut aipatu, eta bada Miatzondo 30 erekitako urtegi bat, zaharra, Nafarroan tamaina aldetik edo 3. Esakoa eta Itoizkoaren ondoren, eta bere xedea edo bazen batetik ureztatzea eta bestetik ere energia ekoizpena, energia hidroelektrikoa. Eta denborarekin bilakatu da ere bai, turismoari begirako edo aisialdiri begirako egitura bat, azpiegitura bat. Bertan daude, esan bezala belauntzia eta ibili zaitezke, urkirolak egin ditzakezu, piragua eta bar, kanpina ere badago, hondartzak, eta baditu gune ezberdinak itzalarekin, eguzkiarekin, udan nahiko jende biltzen da hor. Azkenean Nafarroan falta zaigun gauz bakarra iaia da itsasoa, eta kasu honetan, hau itsasoa bezala, itsasoaren funtzioa betatzen du. Gainera pixka bat gaztuna bada, ze gesalatzetik eta ura ere jaisten da, eta beraz gatza ere badu. Eta hemen dugu itsasoa, Lizarran bere garaian hondartza genuen ere, edo hala esaten genuen Donostiako arearekin, hori beste historia bada. Eta gero aipatu duzu altxorbila edo, altxorbila ez da justu Aiotzen, baizik eta Irantzuko lurretan, antolatu dien ibilbidetan, eta bere izena edo geokatxina edo bada, eta orduan, bado webgune bat, bertatik eta pistak edo arrastoak eta topa ditzakezu, eta ibilbidetan ezkutaturik daude altxor txikiak. Azken finean, altxorra topatzen denean oso garrantzitsua da jakina, bere lekuan uztea, ez mugitzea, atzetik etorriko denak ere parte hartu nahi du. Eta, bertan uz dezakezu igual zure ekarpen txiki bat, edo bartxo bat, edo zerbait, baina beti ere han utzita, ez? Eta, bada kirol bat, edo aisialdi ekintza bat oso modan dagoena, azken urteotan, eta hona ekartzea erabaki zen ere bai, eta, uste dut aurten dela aurreneko urtea, ea zer moduz baloratzen duen jendeak. Aber zer moduz. Ez dakit zerbait gehiago aipatu nahi duzun elkarteari buruz, edo hemengo lurraldeari buruz, edo... Hasiko bagina ez gineke amaituko, baina aipatzekotan adibidez bitxikeri bat Deierri izenarekin. Erdi Aroan, eskualde honi ez zitzaion Lizarraldea edo Esteierria edo Lizarrerria deitzen. Lizarra hiri bezala ezen existitzen oraindik, 11. mendean hasiko zen. Horren aurretik eskualdeak bazuen izen bat, eta zen Deierri. Uste da Deierri zela. Deio berez bada izen bat latino izango zen, garai jauntxo baten izena izango zen, eta uste da edo jakintzat ematen da Deio mendia, gaur egun gaztelaniaz Monjardin deitzen dena, hor Lizarra ondoan, goian gaztelu polit bat dagoena bisitatzeko eta zela eskualdeko lekurik garrantzitsuena eta hortaz izen ematen ziona eskualdeari. Iruñerria, Goñerria eta bar bezala eskualdeari gaur egun nolabait Lizarraldea edo Esteierria deitzen zaion horri Deierria deitzen zitzaion. Eta nolabait horren azken aztarna edo izango litzateke Deierri. Berezia da, Ibarra da, Arana da, hainbat 19 herriko osatzen dute hain zuzen ere udal hau, eta urraren bidea edo hainbat lekutara eramaten du, ez da, bat. Alde batetik Urederrera doaz, Egara doaz, inkluso Argara ere badoaz, ez? Hemengo urak.
Beraz, eskualde geografiko soziala bada, baina ez da aran bat, nire ustez. Bitxikeria. Bai. Orduan bukatzeko, gonbidatiko ditugu denak unet etortzera, ezta? Bai, jakina, orain garaia izina proposagoa, paisaia honekin, berde-berdea, gero horiskagoa izanen da, baina kontrastea beti izango duzuean, ikusten duzue lainoa, hor handia hasiko da, klima guztiak, bainu bat hartu, ondo jan, ze gehiago, bisitatu kulturalak. Hemen bukatzen dugu gaurko saioa, eta, Alfredok erranduen bezala, gonbidatzen ditugu denoi, unet etortzera eta hemengo lur zoragarri hau ezagutzera. Oso ondo ongi etorriak izan ezarete. Mi esker. Zuei. Agur, Aio. Hemen dugu Egiarteko Andra Maria eliza, Lakar herrian kokatuta, eta hemen daukagu olako sarrera bat, sarrera arras berezia dena alde batetik atrioan ikusten ditugu hainbat hilobi, eta sarreran berriz atea erromanikoa, eliza hau erromanikoa da, naiz eta gero 17. mendean erekin ezberdinak jarri zizkioten hemen inguruan, olako monastegi baten antza dauka, eta atean alde batetik ikusten ditugun arkiboltak, oraindik gaur egun kolorea edo margotutak daudenak, azken finean, naiz eta gaur egun eraikin erromaniko eta gotiko gehienak harria bistan daude, baina bere garaian hemengo harri guzti hauek denak margotutak ziren. Eta baita ere, ikusten ditugun horko kapitelak, alde batetik ezkerraldekoak ikusten ditugu hor hainbat paisai edo hainbat pasaje, non eta ikusten dugu Jesus aurra zenean, eta eskuineko kapitelak berriz, kapiteletan ikusten ditugu olako hegaztiak, olako landareak.
Aiozko urtegiaren presan gaude, eta Aiozko urtegia 1930ean eraiki zuten. Urtegiak bi helburu edo bi funtzio betetzen ditu. Alde batetik, argindarra sortzen du, gaur egun oraindik daukagu hemen azpikaldean argi zentrala, eta bestaldetik hemengo urak bilduta ondoren hegoaldean dauden lurrak ureztatzeko erabiltzen dira. Gaur egun, urtegiak baita beste hirugarren funtzio bat betetzen du. Hau da, errekurso turistiko bat da, leku zoragarria da, ederra, polita, eta gainera badaude hemen inguruan landetxeak, baita ere kanpinak, eta baita belontzi eskola bat. Hemen dugu Edurne Fernandino, Nafarroko Bela Eskolako irakasle bat. Egunon. Egunon. Lehen aipatu duan bezala, urtegia, naiz eta asmentan sortu zuten bai argindarra sortzeko eta baita ere hegoaldeko lurrak ureztatzeko, gaur egun hemengo urtegia, Aiozko urtegia, baita errekurso turistiko bat da. Eta gainera kirol aldetik hemen daukagu Nafarro osoko Bela Eskola. Horixe. Hasieran eskola hau Iesan zegoen, baina urteak pasa ziren eta Aiozera mugitu zen. Iesako kanpina itxi egin zuten, nabegatzea debekatu zuten, eta orduan eskola Bela baita Aiozera mugitu zen. Eta, 25 urte pasa dira eta hemen gaude. Bai ez, alde batetik bai daukagu eskola Bela, eta baita ere hementxe bertan daukagu kanpin bat. Bai, pixka bat batera etorri ziren. Iesako kanpina itxi zutenean, Belako eskola beste leku bat aurkitu behar zuen, eta kanpin honetako jenderakin kontaktatu zuten, eta ona etorri ziren. Bai ez, Aritzaleku kanpina, Lerateko herrian, eta ze jende mota edo ze jende atortzen da honat belontzi bat manejatzera edo ikastera? Urtean urtea bitan banatzen dugu. Lehenengo zatia izango zen Bela Eskola kanpaldiak. Nafarroko gobernuak antolatzen ditu, aste urdina, aste txuria eta aste berdea bezala, hemen daukagu aste urdina, eta Nafarroko eskola ezberdinak etortzen dira. Astero, eskola bat baino gehiago etortzen dira, bat, bi edo 3 eskola ezberdin, batera egoten dira, eta orduan urteko lehenengo zati hori, gure bezeroak izango ziren hori, Nafarro osoko umeak. Gero daukagu beste zati bat, udara begiran, izango zirela, kanpinera etortzen diren jendea, Bela kurtsoak ikusten dutena hemen egiten direla, eta Iruñatik edo Nafarrotik etortzen direla egunero hori, Bela kurtso horiek egitera, baita inguruko herrietako jende asko etortzen da normalean, eta hori, ja da pixkat irekia.
Orduan, hasieran egiten ditugu kanpaldiak, eta gero ja da, Bela Eskolaren aktibitatea. Profesionalak ere etortzen dira? Hemen gure kurtsoaz aparte, baita ekipoa daukagu. Nafarroko Belako ekipoa hemen entrenatzen du, eta Euskadiko Ligan parte hartzen du, baita Espainiako kopetara joaten dira, eta bar. Eta baita hemen antolatzen dira txapelketak, regatak. Orduan berez, irakaslea zara, baina baita orduan kirolariak, Bai. kirolari profesionala. Horixe. Ah? Hemen hasi nintzen, kanpaldi bat, aste urdinera etorri nintzen, ja nabegatzen nekien, orduan hori monitoreak ikusita, deitu egin zidaten, eta, beti gustatu egin zitzaidan. Azkenean, pixkanaka txapelketak egiten joan nintzen, hobetzen, eta orain beste proiektu batean sartu naiz, hori pixka. Giarran, hemen inguruko parajea paraje ederra da. Bai. Naski, ia Iesa baino politago, ezta? Gutienez uraren kolorea. Bai. Iesa baita ere, Iesako ingurua ederra da, baina ura hemen olako kolore berezia, ez? Bai. Berde, urdina, baitu olako koloreak. Zer da hobe edo, zer da, ezberdinak izanen dira suposatzen dut, ez? Bai urtegi batean belontzian ibiltzea eta itsasoan ibiltzea. Bai, pantanoetan edo urtegietan ez daukagu ez olaturik, ez marearik. Orduan nabegatzea oso ezberdina da, baina baita, bere alde onak eta txarrak ditu. Adibidez, pantanoetan nabegatzen duen jendea oso ondo ikusten ditu haizearen roladak. Haizea, hori, mugitzen denean, ez dakit nola azaldu. Itsasoan haizea da estableagoa da. Orduan, itsasoan nabegatzen duten pertsona, bai, olatuekin eta marearekin ondo ezagutzen dute, baina igual haizearen kanbioak ikusteko pixka bat gehiago kostatzen zaie. Ba, igual, oberena izanen da orduan tartekatzea. Bai. Bai, ez? Tarteka urtegian eta noizbenka baita itsasoan ere. Gauza da gero, txapelketa garrantzitsuenak egiten dira itsasoan. Itsasoan. Orduan azkenean, beti itsasora joan behar zara praktikatzera bestera. Bai, tamalez, Nafarroa ezako itsasorik, baina zorionez, baitu olako urtegiak, olako parajeak. Baina bela praktikatzeko eta ikasteko pantanoa da ideala. Ezin zara joan inora. Zerbait gertatzen bazaizu, ertzera llegatzen zara, listo. Ez dago hori. Eta zenbat denbora daramazu hemen eta Bela Eskolan? Bela Eskolan ni etorri nintzen aste urdinera 12 urtekin. Gero nabegatzen hasi nintzen hurrengo urtean, eta, gero nire ikasketak egin dituen Leonen, orduan pixka gelditu nintzen, baina berriz, betidanik, ni nabegatu dut betidanik. Nire aitona erakutsi zidan 3 urtekin ja. Eta hori non? Ibizan, nire aitona monak Ibizakoak dira. Eta hori, urtero bertara joaten nintzen. Ibizako itsasoa ere baita ere lasaia da, ez? Bai, oso lasaia. Pasatzen denean, ja naski, nozbait entzun dut, nola baitere, nola Mediterranoa irudu hain lasaia, baina gero batean horko ekaitzak direla, eta batzutan baita ere entzun dut, nola marinel batzuk nahiago dute Kantaurikoa, badakitze zer dagoen, eta Mediterranean berriz, lasai, baina gero batean. Bai, hori Mediterranea lasaiagoa da, baina, hori, sorpresa ematen duenean, sorpresa handia ematen du. Mila esker, eta, zerbait gehiago nahi baduzu, aipatu nahi baduzu? Hori esatea, Bela Eskola hemen etorri zenetik, bizitza asko ematen diola inguruari, hori jende pila bat etortzen da udan, ertz hori, hor biltzen da jende pilo bat, eta hori, Bela Eskola, bizitza asko ematen dio bai kanpinari, bai inguruari, inguruko herriei eta aktibitate osoarekin. Tamalez, gu baginun asmoa belontzi bat hartzeko eta bidaiatxo bat egiteko, baina eguraldia okertu zaigu. Bai, pixka bat. Baina, nahi baduzue,
joan gaitezke. Ja, ez dakit ni, hor kusten ditugu horko dei horiek eta gero hor baiudi hor ekaitza bat botatzen ari duela, baina, bueno, alare saiatuko gara zerbait egiten. Bueno, bueltatu nahi duzutenean. Hoxe, eta beste egun batean ja berriro torreko gara, eta ja orduan bai, ja belontzi bat hartuko dugu, eta manen dugu ja orduan bidaiatxo bat. Primeran. Ba, mila esker, Edurne. Ez horregatik. Bale, ba, gero arte. Aio. Ba, hementxe gaude, oraintxe bertan, Aiozko urtegian, hemen, eta orduan, zuk hemen ikastaroak ematen dituzu, ezta? Bai, Ikusten duzu berre, eta ze gize, hola aurrekin eta hola, zer modu, gustatzen zaio esperientzia? Bai, oso gustuko dute, normalea, bai, gainera lehenengo aldia da bere gintzako normalki produktu batetan gertzen direnak, eta oso gustora hartzen dute. Bai, gainera lan taldeko arloan eta, gustuko dute lan egitea, Eta ikastaroan ze ikasten dute, adibidez itsasontziren edo belontziren parteak, ezta? Parteak baita ere haizea identifikatzea, jakiteko beren orantza, baita ere itsasontzian barna, adibidez, soka horrekin belak ere kontrolatu ditzakegu, horatioak ere ikasten dituzte, nahiko gauza. Erraxa da ikastea? Bai, erraxa da, edonor ikasi dezake. Eta gero ja, bere gizeia, bakoitzak azaldu ja bere belontzia eta etorri daiteke. Bai, baina, beti ere perfekzionamentua edo landu behar da, pixkatxo bat kontrol gehiago izateko, baina bai, Dios, Zetaz, bueno, pare batzukin edo, hemetxe, daramagu ja denbora txiki bat hemen, bizpiru ordu, ibilbide bat egin dugu hemen inguruan, eta bai zaunde nahiko leku izetxoa dela, ezta? Ize egiten du? Bai, hori da, nahiko leku izetxoa da, goizetan gutxigo, hemen termikoarekin, izearen indarra edo aldatzen da, arratsaldetan, eta gero, termikoa ateratzen da, eta gero eta ize gehiago du. Erazten digo, izan somatzen da, baina txaldean asko zure gehiago. Eta gero gora guk pixka bat idei bat egiteko doz, zerbait gehiago jakiteko. Proba, popa, guk hemen adibidez badugu aurreko zatia, proba ditzen dena, horko hori, popa dela atzeko, badela manetero bat, kotxaren atzera, eta gero badugu hemen eskubian estribor, eta ezkerrean babor. Hoi da. volantea? Volantea ikusi, nahiko hemen dugu gure volantea. Hoize da? Hauxe da gure volantea. Zen volantea? Lema da. Segurutxo bat. Zako dugu hau. Hau da gure volantea, bale? Guk hemendikan hartzen dugu, honako zati hau guztia gure azpian gelditzen da. Nahiko erraza da eramateko, baina aldrebestoa. Bale? Denak jakiteko, eskubira eramaten moduko, ezkerrera joango da itxasontzia. Hori da, honako tramonkulo handia. Eta gero itxasontzia mugitzeko baitera baitugu belak, orain pasoak ditugu, bat horratzean eta horrean zertzea nahiko bitu. Orduan honek baditu bide. Hori da. Bibela. Bibela eta lema bakarra. Bai, iketzeko. Eta belakin orduan, adibidez, haizea aurretik tortzen bada? Haizea aurretikan etortzen bada, egin behar duguna da alde batera edo bestera bale, joan gaitezke erosin orantzatan, baina haizearen kontra zuzeki ezin gara joan. Beraz, hori konten izan behar dugu, beti ere, arata joan badugu eta haizea hortikan etortzen bada, zuzeki ezin garela joan, baizik eta bordoak eginez edo zigzag bat eginez, Eko zaila dirudi, Keba, ez da zaila. Holan, kanpotikan edo lehenengo aldian ikusite, igual zaila dirudi, baina gero nahi sartua eta bai. Eta gero baitaren aski, hemengo sokak eta hauek dira nolabait ere, haize handia egiten badu edo haize gutxi egiten badu, pixka bat ere belak... Bai, belak regulatzeko, hori da. Guk badugu sok handia hau, eskota ditzen dena, guk honekin belak kontrolatzen dugu, eta lor dezakeguna da bela edo istea edo irekitzea.
gehiago badago edo ez, edo zinoratetan goazen, hori kontuan izan da, horrekin kontrolatu, dako soka honek. Eta gero baita ere, badituko beste batzuk hemendikan txikiagoak direnak, hauek trizak direla, eta hauek dira belak igotzen. Adibidez hemen, beste aletikan badugu hemen, eta lotua, aurreko bela badugula hor, gauzia. Eskiperra da itxasontziak eramaten duen pertsona, lemak eskoen daraman pertsona. Hori bai eskiperra dela. Normalean, guk hemen adibidez, eskiper bakarra izango genuke, baina nahiko tripulante edo. Pozko itxasontzi horiek, gauza bera, bakarra eskiperra da, baina ez badoaz beraiek. Eta gero, nengo zatiak edo, jakine behituzue, badugu hemen amura dela horreko zati hau, atzeko zati eskina hori ahaleta dugu, hemendikan badugu eskota bat, baditugu trizak, bela igotzeko sokak, trapa, honek bela eusten duela, bela ez altxatzeko, badugu lema, badugu aurtza, hemendikan aurtza dela tabla bat, oso garrantzitsua. Erkiatik behiti doien horreko tabla bat. Erkiatik behar, badu tabla bat, eta horrekin horrekin duguna da, ez mugitzea, eta zuzen nabigatzea. Eta baita ere, badugu hori, furgea eta bela nagusia. Korapilloak ere ikasten dituzten? Bai, ikasten ditu. Erabiltzen ditu, baina itxasontzia. Zortzia bikoitzen edo, baita ere lortu izan dugula benak igotzeko, eta kornamusaren korapilloa. Kornamusa da zati hau, hemen, gotu ditzak. Gau astelenean itxasontzia montatzen. Ezolako korapilloa badugu, guztoko. Bai. Egin bat, holako korapillo hau erabiltzen dugu, kornamusarena, zortziarena. Zortziak, karo, dauka holako zortzi. Zortziaren forma, hori da, eta baitaren, zaigu, bela izango bat erateke edo. Zortzi batekin, helduak, eratuko litzaten. Hori da zortzi bikoitza. Zortzi bikoitza, hau da, estiratu pizkatxo bat, ikusteko, orduan, hemen lotua dago, zerrekin bada, eta hau eskatzo bat pizkatxo bat, beraz orain, eratu ditzak. Eta zita hori da batuena, aztekia... Bai, aztekia egidez beraiei normalean erakusten diegu, hau da, zaila dela beretan hasieran egin artea, baina bai, guk erabiltzen duguna aztekia da. Bai, gauzak entzeko, itxasontzak entzeko gitara, edo aztekia eta baita ere zortzia. Eta zortzia. Zortzia, bai, zortzia dugu erabiltzen beraz. Mila esker. Zuei, placer bat. Itxarportura. Bidai honetan. Aio. Aiozko urtegia ezagutu ondoren eta baita Aiozko urtegiaren ingurua ezagutu ondoren, hemen bukatzen dugu gaurko saioa. Agur. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.